Bueno, haurtzaindegia nik irekin hauen 1989-2000 ikasturtien, baina haurtzaindegi moduen. Musikeko eskolako guraso elkartiek eta udaletxien laguntzagaz. Gero, partzuergoa sortu zanien, aurreskolak partzuergoa, bere barne sartu zen aurreskolie eta nik hemen jarraitzen dut ordutik aurrera. Nolakoak izan ziren hasierak? Hasierak haurtzaindegi moduen, esan bida hasi zala haurtzaindegi ze ume gehiago geratzeko herriko eskolan. Hasieran herriko eskolan egon ziren 36 ume, niriekin batera 40 ume. Eta konturetu zen guraso elkarti eta udaletxie, ume asko joaten ziren Gernikera, haurtzaindegi zen falta bat egon zelako. Eta ordurik aurrera eskolan umiek hasi ume gehiago dau, ehun ume baino gehiago dau eskolan bakarrik aurreskolie konte barik. Gero aurreskolie sortu zanien, partzuergoan barne, partzuergoak egiten dugu gestionetan dugu ezitzailean kontue, egunien kontue, eta eraikuntza da udaletxien eskuetan. Udaletxien ardurie da, aurreskolie kondizio honatan egotie, pinturie, altzariak, holako geuse handizek udaletxe egiten dugu. Biztan egutsi izatien ume asko etorten dira? Bueno, bai, hasieran ume asko etorten ziren. Oindala 3 urtera arte edo, egon gara 21 umegaz, topia dela, zeguke aurreskola honetan dekoguz 2 gela, 0 bat urteko gela bat eta 1-2 urteko beste gela bat, eta ratioa die 13 ume 1-2 urteko angelan eta 8 0 bat urteko angelan. Eukigu topie, oindala 3 urtera arte, baina igertzen da asko bajatu dela. Eta gitxi gora bera momentu honetan salbeten gaitu Gerniken haiende aurreskolan sartzen ez dizen umiek ez daudelako lekurik, ona etortien dizelako. Nola banatzen da zuela zuen artean? Gure artean, hori be umien arabera da, segun zemat ume dauen. Momentu honetan dekoguz 2 gela erabiltzen duguz, dekogu 0 bat urteko 7 ume eta 0-1-2 urteko beste 7 ume. Ume txikitzuen artekoa, 0 bat urtekoan artien dauz 2 handitxoa badizenak, urtie bete dauenak, orduen horrek sartzen duguz 1-2 urteko angelan. Eta dauz, ezitzaile 1-2 urteko angelan eta 0 bat urteko angelan. Zer ematen dira haurtzaindegiak umeari? Bueno, hemen ematen jakona da espazio bat umiek jolastu alizeteko arrisku gitxienagaz, beti goten dien momentu batzuk arriskutsuek, baina horretarako gauz gu horiek iritzeko, eta ematen jakie material, eguneroko material bat eurek ezagutzen dauena, eta ez dauena ezagutzen esperimentetan joateko. Da nola ikusten duzu etorkizuna? Etorkizuna, nik ez dakit, baina guk ikusten dugune da ez dauela ume asko jaizoteko bez errezen. Orduen, gure etorkizuna izango da gaiz daube haiende aurreskolan edo beste aurreskola batzutan dauen lekuen araberakoa. Han badau estudente bat, sobretan badi ume asko, guk ukiko dugu posibilidade bat ume gehiago ukitzeko. Hortan adibidez, 2 dauz bakarri musikarrak eta beste guztiz diez Gernikarrak.